aztera guaz laizter, eskatuko dizu mesedez mugikorrak eta itzaltzea edo modu avion, edo bai bestela interferentziak eta sortzen dira, eta Listo? Vale. Bueno, egunon, eguerdion, ja, eta eskerrik asko gurekin bat egiteagatik, goiz hontan. Eskerrik asko hemen zaudeten guztioi, eta baita streaming bidez, aurre estreinaldi hau, urran ditanen saioetako baten aurre estreinaldi hau jarraitzen ari zareten guzti-guztioi. Baita ere, eskerrak eman nahi dizkiogu Ekialde Institutuari guzti hau antolatzen laguntzeagatik. Ni Xabier Madariaga Idiri naiz, kazetaria, eta beste 15 bat pertsonekin urranditan saioa egiten laguntzen dut. Aurtengo denboraldia astear geundela, hausnarketa bat egin genuen. Guk oso argi daukagu, zerbitzu publikoa garela, oso argi daukagu ere, gure edukiek gizarte gaiak jorratzen dituzten edukiak direla, eta gainera, eduki horiek gizartearen intereserako eginak direla. Eta hau oso argi daukagu, 2017ko urtarrilan saioa egiten hasi ginenetik. Orduan, lehenengo saio hartan, Mikel Grande ezagutu genuen eta bere bitartez murgildu ginen haur transexualitatean. Izan zen saioa emititu eta hurrengo egunera emakume batek gerturatu eta esan zidan. Orain arte, transexualitateari buruz geneukan irudia lotuta zegoen prostituzioarekin eta drogekin. Eta zuei esker, zuen saioari esker ikasi dugu, transexualitatea ere badela gure txikienen erronka bat. Hori esan, emakume horrek hori esan, eta berehala klik egin zigun buruak. Eta pentsatu genuen, hazen olako indarra izan dezakeen urranditan bezalako saio batek. Gizarte hobeago bat lortzeko, hazen olako boterea deukan urranditan bezalako saio batek. Denboraldi honetan, jaztak izan bagarrena den, bakit 2017ko urtarrilan hasi ginela, denboraldi honetan plus bat eman nahi genion gure lanari. Zergatik mugatuko dugu gure lana telebistara. Eta nola lortzen dugu plus hori? Herritarren gana hurbiltzen, zuen gana hurbiltzen. Eta herritarrekin egia da feedbacka badaukagula, hartu emana badaukagula, sare sozialen bitartez batez ere, baina herritarrekin zuzenean hartu eman bat izatea zen gure helburua. Eta horrexegatik gaude gaur hemen. Gaur gauean, urranditan saioaren aurre estreinaldi bat egiteko. Gaur gauean, 10:30 emitituko den saioaren aurre estreinaldi bat egiteko. Zuei primizian, privilegiatu batzuk zarete, primizian eskainiko dizkizuegu atal honen zati batzuk. Horretarako, luxuzko bi gonbidatu ditugu. Emakundeko zuzendaria Izaskun Landaida Larizgoiti. Eskerrik asko gurekin izateagatik. Eta gurekin daukagu ere, Deustuko Unibertsitatetik, irakaslea da bertan eta baita ikertzailea ere, eta lupakin begiratzen ditu sare sozialak, Esti Linares Bailo. Laster, entzungo ditugu kontatzera etorri diren guztiak. Baina lehenago gustatuko litzaidake, honek hartu eman bat izan behar du. Eta gustatuko litzaidake zuei hitza ematea. Sare sozialei buruzko saioa da gurea, eta galdetu nahi dizuet, pasa mikroa, zu hemen zaude lehenengoa. Sare sozialak esan, eta zer da zure burura datorren lehenengo gauza. Venga, ba! Lehenengo izango naiz, eta definizio bat eman behar dut. Definizioa ideia bat, ez dakit, niretzat adibidez, nire burura sare sozialak esan, eta analfabetoa dator nire burura. Analfabeto gutxan naizelako sare sozialetan. Zure kasuan ez dakit izan daiteken. Bi izango ditut, eta da, adibidez, ez dakit, eskubideak mermatzea alde batetik, eta bestetik arazo asko. Arazo asko. Arazoen iturri dira sare sozialak. Venga, beste norbait, nahi duzuenak, hartu, venga. Zer? Sare sozialak esan, eta zuri zer dira zuretza sare sozialak? Alde batetik intimitate falta, baina beste alde batetik
iturri bat artistentzat, adibidez. Zure barruan daramazun artista ateratzeko balio dute? Lana ez da izango txarra. Arazoak, intimitate falta dago sareetan, baina zure barruan dagoen artista hori ateratzen laguntzen dute. Oso ondo. Beste ideiaren bat, venga, nahi duena botatzea. Ez dago erantzun txarrik. Venga, hemen txeba dago bat. Edo zu, hartu zuk bota. Izana da jendea esagutzeko aukera bat, adibidez. Komunikatzeko, Bai, konektatuta mantentzeko aukera. bai, batzutan gehiagizkoa, baina... Bueno, mila esker, eta nire kasuan ikusten dudana lehena da anonimatoa, hori ematen du sarrera asko gauza txarrak gertatzea, eta beste batzuetan, adibidez gertatu dena historian zehar, toki batzuetan emakume bazara ez dizute kontuan hartzen, baina anonimatoa hartzen baduzu, ez dakite emakume bazara edo gizona edo depende ze lekutan. Hori da, orduan anonimatoa izan alda ona eta txarra. Anonimotasunaren alde onak eta txarrak azpimarratzen dituzte sare sozialek. Bueno, hemen ideia batzuk bota ditugu, oso baliogarriak. Gure gaur gaueko saioan, batez ere, saiatuko gara azaleratzen sare sozialen alderik matxistena. Horrexegatik deitu dugu matxismoaren sarean. Sare sozialetan murgiltzen garenean, horreren murgiltzen garelako, matxismoaren sarean murgiltzen garelako. Eta gurekin daukagu esti. Nik uste berarekin kontestu zabal bat izango dugula gai honen inguruan. Berak tailer bat egiten du, tailerrak egiten ditu, zuen adineko jendeakin, ohituta dago honetara. Eta horregatik gonbidatu dugu, arraro begiratzen dit, baina bai, ohituta dago, ni baino gehiago honetara. Eta, bueno, berak zuekin ariketa bat egingo du, eta kontestuan jarriko gaitu gure gaur gaueko saioaren zatiak ikusi aurretik. Zurea da hitza, Esti. Bueno, mila esker, aldez aurretik, mila esker gonbidapenak. Eta mila esker zuei, bai? Bueno, que nervios, no? Nik ere urdurina orduan. Tranquila egon parte hartzearen, baina bai gustatuko litzateke bakarrik dauzkat 15 minutu, osea, imaginate, bale? 15 minutu parte hartzeko edo zuen aldetik ez da partekatzeko zerbait. Orduan, logikoa da, begira zenbat kamera dekogun, badakigu, baita ere kontzientea naiz, baina bai gustatuko litzateke zuen aldetik zertzo baita hartzea. Aldez aurretik asko gustatu egin zait, parte hartu egin dozuenak zer esan dozuen. Zer eta lehenengo gauza egin dozuena da zaplasteko bat emotea, ia heldu guztiei edo entzungo duten heldu guztiei. Zergaitik zen eta egiten duguna lehenengo gauza sare sozialei buruz hitz egiterakoan, zer egiten dute normalean helduak? Barkatu, eske ni oso desordenatua naiz, orduan barkatu. Lehenengoa egiten dudana, lehenengoa da ikustea alde txarra, baina bizitzan osoan gertatzen dena gauza guztiak daukate alde onak eta alde txarrak. Orduan, normalean, generazio handiak esaten dute txarra dela. Zu esana da? Maitane. Maitane, mila esker. Maitane, zure ikuspegia eta bertatik zure izana zan? Asier. Maitane eta Asierrek eta Naroak. Komentatzen zutenak bi ikuspegi dekogula, ezta? Alde batetik sare sozialak ematen digute zabaltasun handia, ematen digute artista izateko. Lehen ez geneukan aukera hori, ezta? Ez geneukan aukera adibidez anonimoak izateko, eta zuk baitane komentatzen zenun modun, ezta? Emakume gisa bezala, edo gorputzarekin, ezta? Geneuzkan, ezta? Lotura asko, apurtu egin aldetzakego adibidez, ezta? TikToken, zenbat TikToker dauze gorputzen, ezta? Ideologia eta hegemonia hori apurtzen dutenak. Lehen, zure izena da? Olaritz, ez dut ondo entzun, baina ez dakit apatu egin dozun adibidez feminismoa. Izan da nire imaginazioa, mira que rapida ba. Orduan, baina adibidez, dekogu, ez da, espazio bat, adibidez lehen, nik zuen urtekin, oza, así como en el Pleistoceno, ni 20ko garaikoa nahitzen, eta igual batzuk ez dakite zer den, baina zen beste sare sozial bat. Eta nik neuzkan, ez da, aukerak adibidez feminismoa jarraitzeko oso gutxi ziren. Eta orain dauzko zuen, ez da, aukera guztia youtuberrak, tiktokerrak, askoz ere zabalagoak dira, eta dauzko zuen 1000 aukera eta 1000 oportunitate. Baina egia da,
Eta Maitanek aipatzen zuen modun, dekogu beste isla bat. Eta da, lehen geneukana, baina, ez da, sarean islatu egin dena, dela matxismoa. Zer motatako, ez dakit, ipiniko ditugu horrela, egitura edo zer motatako, egoera matxistak ikusi egin dituzuen zuek sare sozialetan. Aibatxarren. Maitane, igual, norbait gehiago parte hartzen duen, adibidez, el Fondo Sur, horrelako zerbait. Oh, mila esker, ba, tira. Tira. Esan izena, No sé. Entzuten da? Bueno, ni araitz naiz, eta ikusi dudana izan da, adibidez TikToken asko hitz egiten dela feminismoari buruz, politikari buruz, eta jarraitzen dut bati, eta esaten diote gauz matxista komentarioetan eta alakoak. Ondo araitz. Beste norbaitek, beste gauzaren bat, uste dozuela, edo ipinal dezakegu etiketa matxista denik, adibidez sare sozialan, edo sarean, bai, kolaborazioa, perfecto. Beste norbaitek, zerbait gehiago? Sare sozialetan ematen den gorputzen sexualizazioa ere ikusgarria da, eta gainera sare sozial guztietan ez da bakarrik Instagramen edo TikToken, da denbora guztian, momentu oro eta gainera kanon oso zehatz batzuk sartzen buruan eta, no se... Ui, hileak punta bezala pintzen ari zaizkit, Izena da? Bai, claro, tira. Matxismo tuberrak ditzen ditudanak, direla youtuber asko, plankeatzen dutela matxismo hori, eta gainera oso ondo egiten dute ze te komen la cabeza, eta gainera datu faltsuekin, edo igual benetazko datuekin, baina alderatzen dituztela, horren bitartez, sortzen dute pixkat feminismoaren kontrako ideia batzuk, oso txarrak, ze ez dira hain zuzenak adibidez Vox edo horrelako partidu batzuk bezala, baizik eta indirektamente sartzen dituzte gazteetan, eta gero hori islatzen da, Oierrek esandako momentuetan. Eta hori nahiko arazo larria da. A ver, gauzatxo betu, kontuz con momento autoflagelamiento. Ikusten dotzue, ze motatako diskurtso hain anitzak eta hain errebindikatiboak dituzuen? Kontuz, Nik entzuterakoan, benetan, helduei gustatuko litzaidake diskurtso hain kritikoak eta errebindikatiboak entzutea. Bai, egia da, dagoela sarean, dagoela, ez da, horrelako errealitatea eta orain joango gara, ez da, izenak ipintzen, baina, ostra, zuek dekozuen, ez da, momentua eta daukazuen diskurtsoa, baita ere goraipatu, Goraipatu. Eta askotan, ez da, niri 1000 alditan galdetu egin didate, ea nola ikusten dudan, gazteak eta sare sozialak zer egiten dut zuen, eta ni beti esaten dut. Bai, badago matxismoa, baina baita ere, dekozue, diskurtso oso zabat bat, eta horrezegatik eskertzen dut pila bat, hartzen, nola esaten ari zareten gauzak. Uste dut, asko ikasi egin behar dugula zuen aldetik. Besteren bat, beste gauzaren bat, adibidez uste dozuela, edo ikusi egin dozuela, adibidez, aipatu egin dozuela, ez da, adibidez, guk jasotzea, youtuberrak esatea, adibidez, bertatik baita ere gorputzaren hegemonia hori, eta zein azkarra den, zer gehiago? Bai, orain bai, Maitane, venga, tira. Bueno, ja que youtubere aipatu duzue, azkenean guk ikusten duguna, adibidez, kasu honetan gazteok ikusten dugu YouTube, TikTok, eta sortzen dira pertsona horiek, zu jarraitzen duzuenak, eta azkenean, zure, gazte, zu badaukazu idei bat, ez du zure ideia aldatuko, baina oso gaztea bazara, esan duena hasier aldatuko du zure ikuspuntua momentu batzuetan, eta bere lana oso garrantzitsua da, azkenean gazteontzat. Youtuberrek jakin behar dute zer egiten ari diren momentu horretan, zeren influentziatu aldute pertsona asko. Eta adibidez gertatu dira, lehenik eta behin pertsonak dira. Denok daukagu momentu batzuetan
ez dakit nola zan barkatu, baina la cagamos. Denok egiten dugu. Eta azkenean beraiek daukate paper oso garrantzitsua gure sozietatean eta eman behar dute ejemploa horretarako eta hori. Vale. Azkenengo galdera. Eraso konkreturen bat, uste duzuena adibidez, igual gehiago emakumeok jasotzen ditugunak, erasoa esango dut. Eraso konkretu bat, ziberindarkeri konkretu bat, guk emakume bezala batez ere jasotzen duguna, uste duzu ipini edo gertatzen dela. Sare sozialetan edo kalean... Bueno, nahiko lotuta dago, nahiko lotuta dago, gero, baina sare sozialetan. Nik uste dut sare sozialetan eta gure egunerokoan kaletik juten da akosoa. Osa, komentarioak guk ez ditugunak nahi jaso behar ditugula. Bale, komentarioak, adibidez, normalean, komentario horik nolakoak dira? Piropo bezala esaten dute, baina ez badin badizute eskatzen. Lehen aipatzen genuen, ez da, eraso sexual hori, adibidez, kaletik jasotzen genuena, baita ere orain, mundu digitalean ere jasotzen dugu. Ez da, adibidez, Instagramean, batzutan ipintzen dira gurekin kontaktuan ez dakigu nork, edo bai dakigu nork. Eta horrelako espazio intimidatorio bat eraikitzen digute, ez da, horrelako espazioan. Baina zen, lehen genuen kanakalean, baina berdin-berdina, zen eta ostras, nik nago nire Instagramean supertranquil eta zergaitik etorri behar da ez daki nork, hau esatera. Edo adibidez, ez dakita oraindik ere, igual batzuk, hasi zarete, igual hasta Tinder erabiltzen. Eta espazio horretan adibidez emakumea izanik, jaso egin behar ditugun komentarioak eta irainak desberdina dira. Edo adibidez, ez dakit, hemengo norbaitek Twitch erabiltzen du, edo Twitch ikusten duzue? Igo esko horrela, modu askar batean ikusteko nortzuk erabiltzen duzue Twitch. Todos a la vez, ¿no? Los chicos, por favor. Twitch, eta ziurrenik hemengo mutil askok ere erabiltzen duzuela Twitch, berdintzoa da, adibidez, emakume gamer izatea edo mutil gamer izatea? Inondik inora. Inondik inora. Zergaitik zen eta emakume gamer baten, ez da, adibidez jaso izan dituen komentarioak, alde batetik sexistak dira eta eraso sexualak pairatzen dituzte. Zer gertatzen da, eta lehenetik aipatzen zenun, ez da, nola zuk, adibidez, TikToken, Instagram, berdin zaize zarean, Twitchen, emakume bezala edo emakume giza espanitzen bazara edo zure gorputza hor erakutzen badezu, jadanik badakizu, eta da hitz bat erabili izan duguna haterrak izango ditugula. Baina hater zer da hateritza? Bai, baina benetan zer dago atzean de odiador? Normalean izaten dira pertsonak zutan hitz egiten duzu beraiekin eta ez duzu kasurik egiten. Adibidez, gertatzen zaizu, ez hitz egiten pertsona nuen, eta esaten dut, ze ipurdi-purdi egiten duzute. Eta zure zaharra egiten duzu, edo ez duzu zer esate, eta momentu horretan... komentario oso sexistak eta oso txarra. Atzetik? Adibidez, Twitchen adibidez... Pizka bat altuago ez dago... Erdigorra nago, orduan, eta las mascarillas, bai esan. Twitchen adibidez neska bat Sara, y es Sara o guapa o estás buena, como que no tienes tanta repercusión. Eta mutil bat Sara, si eres feo o lo que sea, va... Ipinal desaket adibide como maravilloso y estupendo. Ibai Llanos? Hori. Vale. Hola. Eta gainera Bilbokoa da, eta gainera ezaguna, nire ezaguna ez dut esango, baina ezagutzen nuen, famatua izan aurretik, bai, ezagutzen nuen Ibai Llanos, no nos vamos a poner nerviosos. Baina Ibai Llanos adibidez, barkatu, baina ikusiko dugu nola online eta offline berdin oso semejanteak direla. Eta adibidez, Txikot eta Pedrotxe ikusten dugunean, berdin gertatzen zaigu, berdin, da, egoera berdina. Baina haterrari, ez da, lotuta, eta ja, joan behar naiz amatzen, eta badakit ja, 15 minutu bat pasatu egin direla,
zer gertatzen da hater hitzarekin? Haterra kentzen diogu zer den atzean dagoena eta da indarkeria. Eta da indarkeri matxista. Claro, lehen aipatzen zenuten, ez da, youtuber, nola deitzu, gema kantau, youtuber matxistuber. Hori kopiatuko dizut, beste baterako kopiatuko dizut. Libertazio kezu. Matxistuber horiekin, ez da, askotan adibidez, nik ez ditut aipatuko hainbat youtuber, bai? Baina hainbat youtuber beti kamuflatu egin dira, nik humorea da, nik egiten dodana da humorea. Ez, zuk egiten dozuna da erasoa. Zena da, zuk egiten baldi dazu, ez da? Eta nik beti esaten dut adibidez, askotan parte hartzen dut telebistan, eta beti esaten dut, osta, imaginau, nik hartzen didatela. Nire bideo bat, eta hasten dira nire buruaz barre egiten. Hori nire etxean da erasoa. Eta hori da indarkeria. Eta are gehiago, nire gorputzarekin, eta nire emakume gisa bezala sartzen bazara, hori da indarkeri matxista. Eta ja gero konkretuki, karo, jan behar gara, ez da, zer motatako indarkeriak jasotzen ditugu emakume gisa bezala, adibidez, youtuberra bazara, gamerra bazara, eta zenbatako komentario jasotzen dut, horren normalean komentario sexistak eta sexualitatearekin lotutak daudezenak. Baina baita ere, zuek aipatu egin dozuen modun, dago beste indarkeri oso garrantzitsu bat, eta da, denok pairatzen duguna dela indarkeri simbolikoa. Eta dagoena lotuta gure gorputzarekin. Eta oso ondo aipatu egin dozuen moduan, gainera oso azkar dagoela dana. Claro, zuk ikusten dituzu argazkiak, bideoak, eta claro, eta nesken arten, claro, eskatzen digutena da txikitzoa eta argala izatea, ezta? Eta mutilen arten da guztiz kontrakoa. Orduan, estereotipoak berriro erreproduzitzen dugu. Eta hori, benetan, hemen mina egiten gaitu. Eta nik orain galdetu egingo banu, nortzuk sentitzen zarete ondo, superondo zure gorputzekin, super ondo, baina esango ere dut, ostras, zure ispilura begiratzea eta ondo sentiraztea kostatzen zaigu pila bat zen eta daukagun, ez da burbuia hau min handia egiten gaitu. Eta azkenik, da gero, erasoak jasotzen dituguna individualki, adibidez lehen aipatu egin dugu, nola erasotzen gaituztela adibidez sexualki Instagramen edo zein sare sozialetik, zen eta batean jasotzen dugu horrela, como ez bakarik baita ere argazkiak, zenbatetan hitz egon dugu guk emakume bezala jasotzen ditugula fotopoiez, eta ez da horiek ez dira zabaltzen. Baina aldiz, guk sartzen garenean, ez da, horrela, como tonteo batean, ez da, beste mutil batekin, adibidez ipiniko dugu, ez da, erlazio heterosexual baten, eta nik bidaltzen dut, ni nahi dodalako nire argazki bat, nire argazki pertsonal bat, eta honek zabaltzen du nire baimenik gabe. Noren errua da? Emakumearena? Esan gure dut, normalean non ipintzen dugu fokua? Emakumean, berak bidali egin duelako, ez. Nork zabaldu egin du bere baimenik gabe? Orduan, ez badau baietz bat, beti ezetz da. Lo de mític borratxa, entonces, claro, es su culpa porque estaba borratxa. Sí. Las culpas, eta barkatu, eta errua, berriro, eta hau da, gogoratu pixka bat, la manada gertatu egin zen modun. Errua beti ipintzen dugu emakumearengan, eta emakumearen gorputzarengan. Eta hortatik, baita ere zarean ematen dena, pixka bat buelta eman behar diogu, Eta buelta horretan, ez da, aztertu egin behar dugu bakoitzak egiten duguna, adibidez, nik jasotzen baldin badut horrelako argazki bat edo bideoren bat, ni daukat erantzukizuna ez gehiago zabaltzen. Hori alde batetik. Eta beste aldetik, kontxo ezagutzen badute neska, eskulpatu ez errudun bihurtu eta galdetu nola dagoen. Eta, bueno, mila esker, parte hartzearren eta mila esker. Esti eskerrik asko, mila esker, gero jarraituko dugu zurekin hizketan. Claro, estirekin izan duzuen hartu eman honetan, oso argi gelditzen da, hater deitzen dugula, baina matxista dela, eta zergatik deitzen dugu hater? Estik saioa osatzerako orduan oso argi azaldu zigun elkarrizketan eta esaten zigun, claro, eske sareetan dena doa azkarregi. Dena doa azkarregi eta askotan eskara jabetzen gure portaera hoietaz, Sareetan ematen diren portaera hoietaz ez gara batere jabetzen. Bueno, gure saioan egin duguna izan da, geldi. Goazen
zuen adineko jendeakin, batzuk 16 urte dituzte, beste batzuk pixkan nagusiagoak dira, karrerako lehenengo, bigarren urtean daude, baina guazen beraiekin, lasai, aztertzera, zeintzuk diren haien bizipenak eta esperientziak sareetan. Eta bueno, emaitzan parte bat hau izan da. Bueno, arratsaldeon, zer moduz? Ni Itxaso naiz eta Laia 3.0 sexologia eta hezkidetza elkartetik nator. Gaur badakizue ze tokatzen den? Sare sozialen inguruan hitz egitera. Sare sozialak, matxismoa, gazteak eta gauza hauek. WhatsApp, Twitter, TikTok eta Instagram. Gehienezkoa Instagram, Twitter edo WhatsAppa. Baintxe bertan, Instagram, Twitter, adibidez Snapchat ere erabili izan dut. Instagram, Twitter, Facebook eta WhatsApp. Eta TikTok. Bai, eta TikTok. Horrek. Zenbat ordu esango zenuke sartzen dituzula egunero Instagramen? 3 ordu. 2 ordu Instagramen pasatzen ditut edo ez dakit. 3 ordu egunero. Nik uste pentsatitu dana baino gehiago, así que 4 ordu. 2 ordu, ala? 2, 6 ordu. Gehiegi. 6. Bai. 6 ordu? 6:24 engoztien. Bai, nik ez dakit. Ni bai, esan mobilagaz. Bai, eta mobilagaz bakarrik sare sozialak erabiltzen así que bai asko. 6 ordu edo. Batzutan gitxi hau, azterketak azbana bilen, oporretan managoen. 4:20. Inoiz sentitu zara ezeroso, sare sozialetatik iritsi zaizkizun mezuekin? Bai, asko. Bai? Bai. Ze kasutan? Atzo, adibidez, Erasmusiko grupo talde batean sartu zian bi gauz oso matxistak eta sexistak esaten ari zialak. Porno taldeetan sartzen ziguten eta guk atera behar ginen. Mezu bat edo komentario bat argazki batean edo, bai. Zelakoak? Zure fizikoi buruz, gehienetan zure fizikoi buruz, bai. Mutil batek esan segitzen, eta behatzen zien mezu bat, utzi azu zuri segitzen, borratu. Beste bat, eta beste bat. Orduan, pues ya limite bat pasata gero, blokeauta guztia. Blokeatu eta kontua denuntziatu edo azkenen Instagramek zero ze egiteko. Niri gustatuko litzaidake sare sozialak inguru pizka bat seguruagoa izatea edo. That's all. Neska eta mutilen artean edo gizon eta emakumeen artean erabilpenean ezberdintasunik ikusten duzu? Bai. Igual, Instagramen mutil bat igotzen duenean argazki bat, igual kamiseta barik, ondo ikusita dago, baina neska bat igotzen badu, ezabatzen dute. Bale, zentsura badago. Bai, nik uste hori gehiago igual TikToken, Instagramen, baina Instagramen igual neskena gehiago dago luzatuta edola, baina TikToken oso azkar borratzei zuten. Zatetza bikinian eta ja borratzei zute, eta mutilak ero ikuste dituzu eta... Egunerokotasunean guk kalean
erraxagoa da ikustea mutil bat kamisetai gabe, emakume bat kamisetai gabe ikustea baino. Okerro ikusita dago emakumeak kamisetai gabe ikustea. Orduan hori sare sozialetan ere horren erreflexua da. Esango zenukete sare sozialetan erasoak gertatzen direla? Bai, gehiegi. Bai. Eta berdin sare sozial guztietan edo ezberdintasunik? Instagram eta TikToken. Ikerketek orokorren esaten dute TikTok dela eraso gehien ematen diren plataforma. Baiz, igual TikTok ere esan dagoen bezala igual dago para ti bezala, orduan hori publikoagoa da, orduan ni uste edo zein iristen da bezala. Bai, nik uste bai egoten diela, gabeiz asko zentratzen igual irudizetan eta baina igual bauzera zuek Twitterren, igual zuk zozer ipizten dozu edo, eta ja emakumearen momentutik zure gaitasun danak zalantzan jartzen di edo ez. Eta nik uste hori bai erasoet dela eta holako asko dauz. Si, nisten dudan horren zainari naiz. Si, nitxikoan unora noa. Lagunak egiteko balio dizute, sare sozialek? Nire kasuan, ez mutilak hitz egiten didatenean, ez didate hitz egiten lagun bat izateko. Beste intentzio bat daukate. Sexuko gozak esaten dizute eta horrela, eta hori ez da lagun bat izatea. Igual, oso arraroa da, niretzako lagun bat egitea Instagramen. Zu kontra zure gorputzaren argazkiak argitaratzen dituzu eta gainera hori egin ahal izatea rebindikatzen duzu. Adibide bat ipiniko dut, nire gorputzaren argazki bat ateratzen dut, eta igual, sujetadore barik igual publikatzen baduzu, zabatzen dizute Instagramen argazkia. Baina igual, gero mutil bat, sujetador barik igotzen du argazki bat eta Instagram lagatzen duan. Zergatik uste duzu gertatzen dela hau? Emakumearen gorputza sexualizatuta dagoelako, asko. Erreakzioa oso ezberdina da zure gorputza toplesean ikusten dutenean edo gizon batena ikusten dutenean? Bai, emakume bat arroparik gabe badago, igual sexualizatzen dute, komentario txarrak esaten diete eta horrelako gauzak. Zuri tokatu zaizu horrelako komentariorik jasotzea? Komentario sexistak, bai. Zer nolakoak? Vaya par de melones, que buena estás, te follaba, te quiero comer entera, eta ez diet ezagutzen ezer, eta horrelako komentarioa. Pentsatzen dute, neska bat, arropa gutxiko argazkiak igotzeko, haren komentarioen bila dagoela, haren azeptazioaren bila dagoela, baina ez da horrela. Zenba denbora behar du bakarrik, eta zenbatero hartzen dugu Badira pertsona batzuk ez dituzunak, harreman horiek ez dituzu mantendu nahi edo ez dituzu edukitzera heldu nahi eta beraiek lortu egiten dute zurekin harremanetan jartzea. Eta zertarako jartzen da zuekin kontaktuan? Batzutan ligatzeko izaten da, beste batzutan ezagutu nahi nautelako, baina pixutxoa egiten da, zen ez da momentu baten idazte dizun pertsona bat. Igual, egunero ari zaizago mezuak bidaltzen, eta zuk ez duzu mezu hori, ez diezu mezu hori erantzun nahi. Eta berak insistitu egiten du. Jasotzen dituzun erreakzioen artean, bada erasorik, komentario mingarririk, ez erosorik? Igual bai, ezagutzen ez dezun pertsona batek komentatzea, ze politxazaren edo nena edo bonbon edo komentario horiek ez dut arrazoia ikusten bertan. Orduan, paso egiten dut. Indarkeria ematen da, sareetan? Bai, eta ugari gaina. Bilatzen ez zenuen mezurik izan duzu inoiz? Egia da, Instagrametik edo ez dudala horrelakorik eskuratu, baina Snapchatetik oso erraz bidaltzen dira argazkiak. Eta zakilan argazkiak batez ere gaztea zeanean oso erraz bidaltzen dizkizute. Zuri gertatu zaizu? Bai, behin edo bitan.
nire lagunekin hizketan, beraiei ere gertatu zaie, askoz gehiagotan. Horrelako baten aurrean nola reakzionatzen da? Modu asko daude erreakzionatzeko. Paso eginez, kaptura bat ateraz eta berari esanez publikatu ingo dut beraz ez berriro egin, edo eta polizaren gana junez. Sareetan egin duzun bide horren aurrean, etxean inoiz esan dizute enara kontuz, edo... Bai, egia da, nire ama beti egon dela hor, esanez zer igo, zer ez, nik laguntza eskatzen diot. Ba, noiz behinka zalantza dauzkat, ezakit irudi bat edo esaldi bat egokia den, eta berak horretan laguntzen nau. Orduan asko pentsatze duzu, zerbait argitaratu horretik? Bai, bai. Beharo, etzan eta iso. Behar Zuri iritsi zaizu inoiz nahi etzen nuen mezurik? Bai, nik bikini entera ez ditut aski egotzen, baina igual igotzezu bat Instagramen gehiago, igotzezu bat emat bikinian, eta esatezu, joe, mandame una foto, ezak bizet, esatezu, a ber. Nik gehietan borratza ditut, baina azkenan hori irakurrita dituzu eta ikuste dituzu. Orduan, ba, ezakit, niri batzutan hori amaria guzti dut, jo, bidaz esan daiten honek eta hola, baina, bueno, borratza ditut, eta ez erantzuten, nahi sartzen bere jokuan. Eta gorputza erakusten duten bideoek, arrakasta handiagoa dute? Diferentzia handia da, bai. Nik egin ez ditutola TikTokak, hau da, bikinian, justola dena, nazta, dena oinarrituta bikinian, baina bai ditut adibidez, ba, igual, hain dela gutxi egon da tren bat bezala, trena da hola, no? Ba, pertsona guztiak egitotela bideo berdina eta beraienera egokituz. Eta hor bai bazan, hola bat, hola, bi muñekito bezala, eta igual, ba, pertsonak ba, nerekin bezala elkartza, edo, bueno, eta hor jarri nondik argazioan ni bikinian, eta lagun bat ez, eta gero egon beste bat berdina, baina bikini gabe, eta bikinia zekana 10 minututan 1000 bisualizazio izan zituen, eta bestea zera bikini gabe izan zituen 100. Orduan hor bai, ikusi dezake, bai, diferentzia handia dago. Atzo esan izun zure egiak badu balioa badu zuretzat Pertsona ez baldin baduke autoestima bat, o ez baldin baduke segurtasun bat, askotz gaztegoa da, bai, porque, a ber, adinak azken bai egiten du, jolin, depende zestaten zuten, aldezu kriston bajoia izan. Ni gorputzan komplexua baldin baduket, eta derrepente tortzen baldin bat esatea, zaitez gimnasiora, joder, edo beste zer gauzekin, Ze imaginau buru naste bat baldin badukazu, alimentazio naste bat edo olako zerbait, autoestima gabe harrapatzen baitzu, sare sozialak, eurre. Uste duzu emakumeen kasuan esposizio maila askoz ere handiagoa dela? Zu gizona izan adibidez, ez beti, baina normalen komentario bat jartzen duzu, eta jendea zagoa edo, eta horrei erantzuten duzu, bale, ba erantzungo izu esaten tontoa zea, edo ez dakit. Eta emakumeen kasun da gehiago zure gorputzak entzartzen diala, o zure aurpegiakin, con esa cara, no sé qué, edo con ese cuerpo, bete al gimnasio, edo erantzun horiek, ez? Beti emakumea da, eman behar hori, gorputza, aurpegia, irudia. Indarkeria matxista da? Bai, bai. Ba, ez azkenen da hori, emakumeak ematen du izan barri gala danak, edertasun kanoetan sartzea, ezakitze, eta hortik aratago ez dago ezer gehiago, Zure pentsamenduk, ze inporta du. Eta gizonen kasuan diferentea izatea. Sare soziala da gizartean ispilu bat bezala, ez? Gure gizartea dena, gure gizartean balorea, gure gizartean pertsonalidadea izateko hori dana, sare sozialetan hola ematen da, en plan, bum! Eta emakumeen kasuan, Karo, matxismoa badago erasoak, irainak, emakumeen gorputzatik epaitza. Emakumeek esaten duenagatik epaitza eta horako gauzak asko dago. Eta jendea jaso ditu gauza, fotopoia bat bidaltzea eta horako gauzak hola pasatzea. Eskutatu nizun ere
orain, bakoitzari paper bat eta boligrafo bat emango dizkizuegu, eta bertan eskatuko dizuegu idazteko 3 egoera edo 3 eraso ikusi dituzuenak, bizi izan dituzuenak, sare sozialetan. Guzti honekin lotuta matxismoarekin edo sexismoa edo nahi duzuena. Shall we all talk of the sign? Everything runs in circles. Everything comes undone. One hand holds the mantle. The other one holds the key. Your body is a sanctuary. Bale, nork hasi nahi du? Haien zaki argazkiak bidaltzea nire baimenik gabe. Ze ohikoa dena, hau, ez? Pasada bat da, ikastetxe guztietan ateratzen zaigun gaia. Baina ezagutzen dudan mutilak eta ez ditudan ezagutzen mutilak. Eta ni egiten dudana da kaptura egin eta berriro igo, baina nire perfil publikoan. Eta etiketatzen diet, handitan, eta jazta. Osea, zuk nik ikustea nahi dizenuena, mundu guztia ikustea, berriro ez egiteko. Eta hori eginta gero zer gertatzen da, edo nola reakzionatzen du jendeak? Bidali didan mutila, haren zaki argazkia esaten dit. Mesedez, kendu, baina Instagrama borratzen dit argazkia. Osea, gero denuntzia edo jasotzen ditu eta borratzen da. Bai. Eta nire galdera da, argazki hauek bidaltzen dituzten pertsonen helburua zein da? Jakingo da genu ze pentsatzuten, momentu hortan. Nik uste bai jartza foko asko emakumengan ardura, ez? Nuzuri bihatzen bain zuet argazki bat, eta zuk, zakezen erakusten bali bedetzu, erruan ere da, zen nuzuri bihatu zut. Eta baina nik ezakit zuk olako astakirik ingo dituzun, eh? Nik uste batzutan Twitterren eta olako konbertsatzu batzuk, oza, literal, jartzen dola. Estás muy buena, pero lo siento, no quiero nada. Tampoco estás tan buena, puta. Claro, bai. Ez que igual ikasi behar da ezezkoak onartzen, ez? Bai. Adibidez, nire Instagrama publikoa da, baina askotan nire lagunak, mutilak direnak, esaten didate. Beste egunean, igo zenuen argazkia arropa gutxirekin, nire kuadriako taldean bidali dute. Eta eske erakusten dit, zer esaten duten eta dena komentario sexistak eta komentario zutxarrek eta niri ez zait importatzen. Haiek pentsatzen dute hori egitea ez dagoela txarto, ondo dagoela. Que buena ez da, no seke, eta hori pentsatzen dute sexualizatzea ona dela eta ez da ona. Besteen edukiak komentatzen dituzu, lagunekin? Behin edo behin bai, eta behin edo behin txarrera ere izan dira. Argazki bat atea, eta besteek argazki bat atea, hori lagun talde batean partekatu, eta komentatu, jose ondo dago nahi, ze bida hau nola idan, edo bida ze tontakeritan nahi da, no ez da dize. Eta bai, arro ez nago gauza da, baina azkenean tendentziak eta horrelako ikusti dituzulako, eta pentsamenduak, edo momentu batzuk lehenago komentatu izan dezu norbait baldin bada, eta gero justu argazki bat ikusi eta taldeetara biali. Gauza ezberdinetarako erabilitezken gauza dira, baina bine egin izan ditut, arro ez nagoen gauzak. Eta hor, niri gauza da, jende pila bat dagoela talde horietan. Eta gehienetan, argazkiek publiko egiten dituztenak edo gutxi batzuk dira. Eta hor, beste guztiek kriston boterea dute gauzak aldatzeko. Eta gehienetan ez da horrela izaten, ez? Osea, ez dago inor WhatsAppeko talde horretan esaten duena, venga, pasatzen ari zarete, ja bale, ez? Edo oso gutxi gertatzen da, igual gehiago behar ditugu horrelako komentariak. Bale, oso ondo, oso interesgarria. Nork jarraitu nahi du? Nik aukeratu dutena da, nik uste dut, nonoz danok egin izan dugun erasoa dela. Eta da, adibidez, emakume batek beran argazki bat igotzen dauenien, eta ez dakit kuadriakin edo lagunen artien, argazki komentatzen azten garenien. Plan, zeran, dekogun hain barneratute, dekogula ez dakit eskubide osue,
emakumeen gorputzan inguren komentatzeko eta berbaiteko, eta nik uste dut dan nokin dugula, nonoz. Gazoituzun komentario gatekan, igual urrengoan, fijatzezea zure gorputza, fijatzezea, hori esatezu jo, eske hemen tripa, edo hemen eskua, edo hemen kurbak, ezakiz, eta orduan hor sartzen zea, beraiek nahi dizuten jokuan, beraiek nahi dizuten eraman area. Gauza da, emakumeen gorputza normalizatu inbarrena, ez, gorputz bat, zerbait naturala da, eta normalizatu inbar da. Baina, pixka dau joku hori, ez? Nun dau normalizatzea, nun dau hipersexualizatzea, eta azkenen, nik uste, jendean orokorren eza igotzen dula argazki bat, bere gorputza, eremu natural bat, lagunekin, baina nik uste gehiago da normalen, ispiluen argazki postura kontrolauta, eta normalen hori, izbuk ikusten badezu gehiengok, emakume bere gorputzen argazki gozmutan normatiba dira. Edertasun norman sartzen dira. Badare batzuk ez baina normalen bai. Hau da parte bat, 20 minutu baino ez dira, baina guztia 50 minutuko erreportajea da, gauean 10:30 aurrera ikusgai ETV baten. Ez dakit identifikatuta sentitu ote zareten edo ez, hemen kontatzen dien esperientziekin. Bai? Oso arruntak dien esperientziak dira? Askotan, zuen egunerokoan gertatzen dianak. Nik uste, esan duguna, oso harik eta interesgarria dela, gelditu eta ikustea zer pasatzen ari dan, sareetan, ez? Ez direkin egiten duguna eta, gazte hauekin egiten duguna. Eta hori da saioan egiten saiatu garena. Guzti hau, eta azken parterako utzi dugu, guzti honen pantailarekin arazoen bat dago, lasai, badoa gonetxak, bale, mizir. Azken parterako utzi dugu, guzti honen bultzatzaileak izan zirenak, Emakunde. E-mail bat izan zelako, Emakundetik Karmele Jaiok, oaintxestut ikusten, baina, bai, hor dago, bale. Emakundeko prentsa arduradunak bidali zigun e-mail bat, esan sareetan hau gertatzen ari da, urranditan jorratzeko moduko gai bat da. Planteatu genuen, egiten ditugun gai bilera horietan, eta esan genuen, bai, oso interesgarria den gai bat. Eta horrexegatik, gaur hemen txeukagu Izaskun Landaida. Eta zurekin batera esti gonbidatuko dut ere, mahai inguru bat has dezagun. Izaskun, konta iguzu zergatik bidali zenuten zuek e-mail hori, ez? Zergatik esan zenuten hemen jorratu beharreko gai bat dago. Eta batez ere, esaiguzu ze momentutan hasten diren zuen alarmak pizten, zer den ikusten duzuena, esateko kontu zibili behar dugu, sare sozialekin. Uste dugulako beharrezkoa zala ikustaraztea, hemen adierazi duzun modun, nola matxismoak, nola sexismoak, izugarrizko pisua hartzen ari doala sare sozialetan, eta sare sozialek badakigu zenolako eragina duten gaztengan, beraz zerbait egin da zen. Eta adibideak hemen aipatu dira eta ikusi ditugu, ez? Bideo-jokoetan edo YouTubeen agertzen direzen bideoetan, horre ematen direzen mezuak oso matxistak, sexistak, misoginoak dira. Gero aipatu da baita ere, espazio horietan irudiak izugarrizko pisua hartzen duela, eta horre martxoaren 8ko kanpainan adierazi genuen bezala, neskek batez ere eta bereziki euren gorputz eta itxuraren gainean jasaten duten presioa izugarrizkoa da, eta horrek eragina du euren askatasunean, euren erabakietan, euren autoestimoan, euren osasunean,
ez dakit, bulimia, anorexia horrelako gaixotasunak nahiko zabalak edo ohikoak dira neska gazteen artean, hor dago ziberindarkeria, hor dago baita ere bikoten artean sare sozialen bitartez kontrola areagotzen dela. Adibide batzuk dira, uste genituen arrazoi nahikoak horrelako eskaera bat egiteko, eta gure aldetik eskerrak eman, ez da? Gure eskaerari erantzun baikorra emateagatik. Etorriak dira proposamen guztiak eta leku askotatik iristen zaizkigu. Sentsazioa daukazue instituzioetatik, eta hau ez da kritika, ez da modu txarrean zerbait aurpegiratzen ari garen zerbait, baizik eta sentsazioa daukazue instituzioetatik sare sozialetan, pixkatxo bat, sare sozialetan izan dezakezuen oihartzuna, izan dezakezuen, ez dakit, egin ahal dituzuen mugimenduak, pixka jokoz kanpo zaudetela batzuetan, sare sozialetan mugitzen diren, portaera, onargarriak ez diren portaera askoren aurrean. Nik esango nuke sare sozialek ondo erabiliak izugarrizko potentzialtasuna dutela, baina badaudela beste jarrera batzuk horiek ekiritu behar direnak, ez? Eta instituzioen aldetik horrereari egon behar gara, ez da? Batez ere, gure eskumeren artean gaztekin lan egitea dagoen heinean, eta horrezagatik guk behin eta berriro insistitu dugu eskidetzan lanean jarraitu behar dugula, eta inoiz baino beharrezkoagoa dela gazteekin txikitatik gai hauetaz berbaitea. Eta barneratu dezaten, euren harremanak, berdintasunean, askatasunean, errespetuan oinarrituta egon behar direla. Azkenean, sare horien atzetik dauzenak dira pertsonak. Eta pertsona horien balioak islatzen dira euren eguneroko sare horien erabileran. Beraz, hori da aldatu behar duguna, ez? Sareak ere bat dira instituzioak beraiek gazteengana iristeko modu bat, ez? Badakigu gazteek espazio horietan daudela eta askotan Twitter edo Facebook edo horrelakoak erabiltzen ditugu gazteengana hurbiltzeko, ze bestela badakigu beste espazioetara ez direla helduko, ez? Espazio digitala da gazteen espazioa eta hor aurkituko ditugu askotan, baina behar dana, nire ustetan da, alfabetizazio digital kritiko bat, ondo erabiltzeko tresna horiek, ez? Esan dugu, potentzialtasun handikoak izan daitez, adibidez orain, Ukrainiako gudan, Twitterren bitartez heltzen ari dira hainbat mezu, beste modu batean, igual heltzeko aukerarik, ez ginduzunak erkiko, ez? Baina txartu erabiliak izugarrizko kaltea egin dezakete eta gainera sare sozialen bitartez handitzen da inpaktua, ez da? Azken finean, sare sozialen bitartez, emakumeen kontrako indarkeria ematen da, teknologien bitartez, baina hor hemen aipatu den modun, emakumeak erasotuak dira, emakumeak kontrolatuak dira, emakumeen askatasuna mugatzen da, eta sare sozialek egiten dutena da hori handitu zeren, eta alde batetik hemen ere aipatu da. Anonimotasuna, hor dago, edonork egin dezake izugarrizko kaltea, hor dago baita ere edozein lekutatik egin dezakezula mina, eta bestetik, 24 ordutan, erabili aldirela, eta ja ez zaudela babestuta, ez dakit, momentu batean, baizik eta edozein momentutan heldu alda erasotzailearen aldetik mezu bat, ez? Kaltegarria. Horregatik esaten dugu, gazteak eraikitzen ari dira, tresnak behar dituzte, uste dut kontziente izan behar direla, euren babesa, euren burua babestu ahal izateko, eta arrisku guzti hauek ezagutu behar dituzte, ez? Euren espazioa den heinean, ondo erabiltzeko sare sozial guzti horiek, eta erantzukizunez jokatzeko espazio horietan. Alde ezberdinetatik lan egin behar dugu hau zuzentzeko, baina beharrezkoa da gaztek kontziente izatea euren burua babestu ahal izateko. Esti guzti hau, sare sozialak
berriak dira, ez dira duela hainbestekoa. Twitter horrekin, bueno, berriak ezain berriak, segun, ez? Dana relatiboa da. Baina nik bai sentsazioa daukat, belaunaldi oso bat egondala bapatean, bere eskuartean, sare sozialak izan dituena, ez? Eta ezekien, ez da nola erabili behar ziren Twitterren belaunaldi, Twentiren belaunaldi hori, zure belaunaldi hori adibidez. Rekoa, ja, asko zerela, txerago jaten bagara, ez da? Horrezegetik nik uste dut, ez dakit bestek zuek nola ikusten dut zuen, baina uste dut, orain dela asko, zeudela, digitala, plataforma, sare sozialak, eta gaude hitz egiten orain dela, pues, bizka bat horrela lotxa ematen dit, baina igual, ia 20 urte. 20 urte, eta 20 urte ez da, bueno, zuentzako berria ez, de Pleistoceno, no? Baina, bai uste dodala da oihartzuna, dakogun oihartzuna eta dakoaten zabaltasuna. Alde batetik zuek orain ikusi egin dugu, ez da? Denok zaudete orain sakeleko telefonoa eta ni baita ere. Gaude konektatuta, unerotan lehen apertzen genuen, ez da, azkartasun hori, eta zaudete ez da hori engantzatuta eta nik uste dut, nik adibidez, nik momentu horretan neukan SMS konektatzeko modu azkar batean. SMS, zuek igual ez duzu inoiz erabili zer den SMS bat. Baina ni bai. Eta hortatik bai, modu azkar batean konektatzeko momentuan, ez da, pertsona batekin geneukan hori, baina ez geneukan orain daukagun azkartasuna eta une orotan egotea konektatuta. Eta hor bai, nik uste dut dagoela distantzia hori, ez da, uste dut, sare sozialak orain dela asko, ez da, daude zera sartuta gure gizartean, baina dala gaur egungo daukagun azkartasuna eta unerotan daukagula. Eta hortatik lehen geneuzkan, ez da, jarrerak islatu egin direla, kontrola egonda betidanik. Bata beste pertsona bati kontrolatzea egonda, matxismoa egonda. Noiz hasten gara jarrera hauek sareetan identifikatzen eta izena jartzen zuk diozun moduan? Pues oraindik ere dekogu aso larri bazen eta adibidez legearen aldetik dago distantzia oso handi bat, ez dago inon sartuta zer den hori, ez da? Eta bakarrik ez da, gaude hitz egiten hizkuntzari buruz. Segurenik igual hemendik, igual jaso egon duzu eta hierrenen bat, sexting, sextortion, grooming, niretzako, da como hitzak oso, zer da hori, ez da? Eta nola ipintzen, baina adibidez hitz egiten bado ziberindarkeri matxistei buruz, badakigu, ez da? Edo zuek ipini dozuen, ez da, tituloa, matxismoa zarean, badakigu zeri buruz hitz egiten dugun, ez da? Edo ziberjazarpen sexualari buruz, edo ziberjazarpen sexistari buruz, badakigu zeri buruz hitz egiten dugun. Baina, uste dut, oraindik ere dekogula, bide oso luze bat, ipintzeko izena, eta, klaro, izena ipintzen dugun einean, identifikatzen ditugu indarkeriak eta hortatik errekurtsoak ipintzen ditugu. Eskatuko dizuet, beraiei ja amaitzeko hitza eman aurretik, zuei eskatuko dizuet, egiten duzuen lan guzti honetatik ze ondorio eta ze emaitz jasotzen ari zarete. Gazteengan hurbiltzen zarete, esaten diezue, erreportaje honetan esaten duguna, jaso duzuen emaitza, zein da? Nik uste dut argi geratu dela behintzat gaurrek alden egindako saioan askok kontziente direla, ez? Ze arrisku dauden sare sozialetan eta matxismoa presente dagoela, hemen aipatu da, ez da guk esaten duguna, baizik eurek esaten dutena. Orduan guk eskatzen dieguna da euren inguruko aldaketarako eragile bihurtzea. Osea, badakigu sare sozialek hor daudela, esparru digitala hor dagoela, eta geratzeko etorri dela, baina erantzukizunez erabili behar dugula, eta eurek ezagutzen dute espazio hori, egunero erabiltzen dute, eta aukera dute euren inguruko aldaketarako eragile bihurtzeko. Sarea berdin zalea izateko. Orduan hori da, nire aldetik eskatuko niekena eta horrezegatik uste dugu ezinbestekoa dela hezkidetzan oinarritutako formakuntza ematea gazteei txikitatik, zeren eta berdintasunean oinarritutako balioak txertatuko dituzte, eta gero, sare sozialak edo euren eguneroko erabakiak hartzerakoan horiek balioan jarriko dituzte. Jasen betzen dodan, ez da ondorioa da, eta uste dut zuek bat egin duzu, eta oso ondo izlat egin duzu dela.
Itzalak, baina argia baitxare, argitasun asko. Alde batetik itzalak dauz, bai matxismoa irreproduzitzen da, eta hortatik dekogu arazo bat, eta horri buruz, jardun egin bar gara eta kontzientiak izan bar gara, baina beste aldetik argitasuna, zen eta dekogu beste alde bat, oportunitateak eta alternatibak eraikitzen ditugunak elkarrekin eta zuek zaudete barnen. Eta uste dut hor dagoela gakoa, argitasun horretara, nola mugitzen garen, eta zemotatako estrategiak eraiki egin alditzakegun, batez ere zuei entzuten. Aukeraz betetako mundua eta gelditzeko etorri den mundua. Egun inork ez du imaginatzen, egun bat bera ere Instarik gabe, edo Twitterrik gabe, adin batetik bera esaten ari naiz. Bueno, Instarik gabe, Twitterrik gabe, edo momentuko sare sozialik gabe. Ez dakit beste zerbait gehitu nahi duzuen? Ez? Zuei, eskerrik asko, eta zuek, ez dakit galderaren bat egin nahi ote duzuen, zalantzaren batekin gelditu zarete? Nahi duzuena? Hemen txegitu zuen. Edo esperientziaren bat kontatu nahi duzuena? Mikroa, ez dakit nondi dagoen. Horti dago, bai. Bai, txemango izu. Bueno, ni berriro hitz egiten dut, baina eske nik bizi izan dut internetean urte asko, eta jolasten dut bideojoko asko, orduan daukat esperientzia asko, orduan nik egin dut lagun asko internetetik, eta hala ere irabazi dut jente txarra. Eta niri gertatu zitzaidana, adibidez, Twitterrean, nik ez neukan momentu horretan Twitterran, baina enteratu nuen beste pertsonengatik, norbaiti nire buruari mina egiten ziola, nire izaeragatik eta nire fizikoengatik. Orduan, nik ikasi dut ikusten alde honak, zeren daukat mundu oso lekutik osori lagunak, eta ere bai daukat pertsonak nire buruaz farre egin dutela edo beste zerbait. Orduan, garrantzitsua da ikustea gaur egun bi aldeak. Eta hori da. Eta zuk biak ikusten dituzu. Eta alde onarekin gelitza saiatzen zara. Eskerrik asko, esperientzia partekatzeagatik. Ez dakit beste norbaitek zerbait kontatu nahi duen. Pasatu, harak. Bixera daukana. Kaixo, nire esperientzian, nire gertatu zidan nora Snapchatik bidaltzen zizkidaten zakila argazkiak nire baiminik gabe. Eta, pues, zen desagradable. Dagoen, honrak erreportajean kontatzen digu nola berak egiten zuena zan kaptura, publiko egin. Pentsatu egin dudan lehenengo gauza dala, eta horrela esango dizuet, bale? Pertsonalki eta emozionalki oso indartzoa izan bazara. Eta askotan ipintzen gara muru bat, venga, egingo dut kontuz, hasten garenean gurpilarekin. Lehenengo gauza egin behar duzuena da, hoberena da gelditzea, bai? Zaintzea zuen buruak eta zuen gorputzak. Eta behar bat duzue profesional baten gana joan. Hori da, uste dut, lehenengo gauza egin behar duguna. Zergaiti zen eta sare sozialak sartzen garenean gurpila jarraituko dugu. Eta ez bagaude prest horretarako, dago zerbait oso garrantzitsua dena dela jabekuntza. Gure gorputzarekin eta gure buruarekin. Eta ni neuk askotan esan didate, adibidez gutxi youtuber dekogun euskaraz hitz egiten dutenak. Eta hortatik askotan esan didate, zergaitik ezara YouTubeen sartzen, eta nik ez nagoelako prest. Askotan ez didate, eta adibidez, eta txaskerrillo modun, esan zidaten, ez da agertuko zure irudirik, zeta jadanik hemen zaudenez, ez da agertuko hemen irudirik. Eta nik esan nuen, menos mal. Zergaitik zen, eta lotza ematen didalako. Erreportajean badago. Erreportajean bai behar hau, Baina hemen ez, eta nik esan diena da, eskerrik asko zen, eta nik lotza sentitzen dudalako ni neure burua ikustea. Orduan, hori egiteko, uste dut, egin behar dugun prozedura pertsonala oso sakona izan behar da. Eta hortatik horrelako gauza gertatzen zaizkigunean, adibidez, erasoa baldin badau, lehenengo gauza da paratzea, gelditzea,
hori da, atzerantz hartzea, begiratzea nola zauden zure gorputzat eta zer behar dozun. Eta gero, ja bai, segurenik, denok bezala zen eta gure gorputza maitatzeko eta ondo egoteko prozedura luzeak dira. Eta gero, nik esan dut ez da, gaztelanez, baina zuko asko zobet euskaraz, zakilen argazkiak jasotzen ditugunean, nik uste dut garrantzitsuena dena da horrelako esparatzea. Ez horrelako zirkulo bizioso batean sartzea, baizik eta horbetan ustea. Eta pertsona horri salatzea, zanetareko aukera guztiak, adibidez, edozein plataforman, edonor salatzeko eta blokeatzeko. Eta hor gelditu. Eta bestela da gurpila oso soro bat. Bai egongo litzateke, horrelako como espazio bat errebindikatzeko, baina bai, egia da badauz, eta ondo dau, baina uste dut horrelako prozedurak egiteko, eta venga, zerrituko gara, edo jarraituko dugu gurpilo horretan. Horretarako prestekon behar gara. Ez dakit irakaslek esango digute, denbora gehiago daukagun, ez? Beste norbaitek hitz egin nahi du? Bai, bota. Anatzean eta hemen aurrean, bai. Gero ere daude gizonak idazten dizute eta, esaten te dicen que guapa eres, que buena estás, no sé qué, bla, bla. Eta zuk ignoratzen diozu gizon horri, y de repente te dicen, no, es que eres fea, es que puta eres, que guarra. Chico, Iratik kontatzen zuen hori sebera, esperientzia hori. Bai, bere, bideoan ikusi dut ere esperientzia bezalako bat, baina eske, no sé. Eta ze garrantzitsuak diren guzti horren aurrean, bizitzarako tresnak behar ditugun moduan, sare sozialetan murgiltzeko tresnak ere behar ditugu, ez? Nik uste dut erreportaje hau badela horretarako tresna potente eta garrantzitsu bat. Hemendik bazegoen beste, irakasleek fede gutxi zeukaten, zuengan, baina animatu zarete. Eta ez dakit konturatu zareten, baina zuen esperientzia kontatzen ari zareten gehienak, oaingo ronda hontan danak emakumeak zarete. Esperientzia bat, baina nik uste dut sare sozialak oso funtzio garrantzitsua betetzen dutela, nola errealitatearen islada bat direla, eta azkenean sare sozialetan gertatzen dena errealitatean baita gertatzen da, baina sare sozialak oso baliabide garrantzitsua dira egoera horiek normalizatzeko. Azkenean nire etxean matxismo hori bizitzen baldin badut kanpoan gertatzen zaidanean normalizatuta daukat. Eta horregatik baita iruditzen jat, sare sozialetan berdintasun bat bultzatzea oso garrantzitsua dela eta horren biderako aurrera pausoak egitea oso garrantzitsua dela, baina hala ere gizartea errealitatean ez baldin bada berdintsua, sareetan berdintasuna egotea ezinezkoa izango dela. Beraz, nola errealitatean lan egitea baita nola garrantzi handiagoa daukala, como que queda mal decirlo, baina handiagoa daukala esparru bat baino gehiagotan aldi berean lan egin behar dela, nola berdintasun integral bat lortzeko. Eta mezu horrekin dator, itzaskun, ez? Bale, beste zerbait esan behar nuen, oain, baina justo joan nintzait. Bai, galdetu nahi nizuen. Gai honi buruz hausnartzeko, askotan uste duzu arazoa bakarrik zuk duzula, zure arazo propioa dela, baina beste batzuekin partekatuta ikusten duzu guztiok dugula antzerako arazoa, beraz guztion artean ere estrategia ezberdinak identifikatu alditugula honi aurre egiteko, ez? Eta zen garrantzitsua da, aipatu den bezala, balioak barneratuta izatea, berdintasunaren aldeko balioak barneratuta izatea, ze ziurrenik zuk ez duzu zela sare sozialak erabiliko, ez dakit berdintasunaren kontra joateko, hori barneratuta baduzu. Sareen, azken atalau bihurtu da pixka bat zuen artean, sareen barruan ematen diren egoerarik matxistenak salatzeko txanda, ez? Zuen esperientzien bitartez hori azaltzen ari zarete. Mesedez, altxatu eskua, sareetan bertan hori salatzera, olakoak salatzera ausartu denik baldin badago.
Tokatu zaizu esareetan bertan, esaten, ez dakit, WhatsApp talde batean adibidez. Tokatu zaizu esatea, honetarako ez dago talde hau, edo hau pasatzen ari zarete, edo... Komentatu dezaket zerbait, eta hau mutilei begira, bale? Claro, neska izanik eta adibidez WhatsAppeko talde batean egotea eta horrelako argazkiak ailegatzen direnean, igual egiten dugu edo askoek egiten dugu. Baina gizona zarenean eta horrelako WhatsAppeko talde baten salatzen duzunean, eta hor zegoen gako bat, ez da, mutil bat akarra zegoen bideoan, eta berak esaten zuen, nik salatu egin dut noizbait, nik dauzkadan espedientzak eta hitz egiten zuengan, uste dut dela supergarrantzitsua da mutilen artean hitz egitea eta interpelatzea. Eta esatea, ze gertatzen den. Eta egia da, badakit, ez dela erraza, zen eta horrelako espazioetan eta horrelako WhatsAppeko taldeetan hau egiten dutzunean, erasoak jasotzen dituze, beste mutilen aldetik. Eta da, como zen tipiko pesau, edo WhatsApp taldetik botatzen dizute, edo joan behar zarete. Orduan, baita ere, horrekin lotuta, hausnarketa bat egin behar dugu zer den gizontasuna. Eta nola, ez da, ze motatako gizontasunak ekartzen ditugun, eta nola lotzen ari zareten mutilen artean, eta ze motatako erasoak jasotzen dituzuen zuen artean. Bai, bota. Adibidez, segun eta zein plataforma, Instagrametik salatzen dozu, ipintzen dozu denunciar, y ya está, o exportar, eta berdin WhatsAppez, eta Tinderren, baita ere, Tinderren dekozu hor botoia, sakatu botoia, eta dekozu edozein plataforma digitalean, dekozu horren denunciar egiteko aukera. Ja, baina, horrela zuk baita ere, egiten dozuna da segurtasuna bilatzea, A ber, hori egiten baldin badau, bostasola zaio zer jasoko duen gero. Eta zuko zonda, ipatu egin dozu moduan, geuden hitz egiten gizontasunaren buruz, dala nola, segun eta nola eraikitzaren mutil modun, asko kostatzen zai ez da konfrontazio bat jasotzean emakumeen aldetik. Hada, zuk esatea, oie, geldi. Eta hori berdin gertatzen zitzaigun, ara ya nos abierto las discotecas eta hori, baina diskoteketara joaten ginenean, ez da, eta esaten genuen, zurekin ez dut nahi. Jasotzen zenuen, ez da, erantzuna, si no quiero contigo fea. Orduan, berdina da, baina mundu digitalean. Orduan, egin behar dutena da begiratzea haiek zemotatako gizontasuna dekoten, ez da? Baina gu jarraitzea salatzen, eta, klaro, gure gorpuak eta gure buruak zaintzen. Beste modu bat, zu hori da, beraren aldera laguntzeko eta hori, daude beste modu bat, ez esan dudana beste neska ikusi duguna, adibidez bere sakileko argazkia igotzen. Hori modu batean ilegala da, zer eta pribazitatean bidali dio. Egin alduzuna da, idatziz bere arrobarekin hau gertatu zait. Eta pertsona hau egiten du hau. Eta hori salatu. Eta pertsona hori dauka interneta, daukata anonimatua, eta pertsona hori aldu kreatu beste kuenta bat, eta berriro egin, orduan zu salatu behar duzu, esan behar duzu kuentan adibidez, arroba hau, eta arroba hau pertsona bat da, arriskutsua da, eta mesedez ikusten baduzue, abisatu edo denuntziatu, eta Twitterren eta daude lege batzuk, hartuko dute aukera. Orduan, beti ikusi daude sare sozialetako arauak eta saiatu ere bai laguntza bilatzen zeren naiz eta jende txarra egon, ere bai jende oso ona dago, salatzen duena kasu horretak eta lagundu aldizutenak. Salaketa hori egiterakoan esan duzuna lehen estik kontuz, ibili behar gara, segon behar gara prest, gero etor daiteken horretarako prest. Bueno, iruditzen bazaizu hemen utziko dugu. Eskerrik asko, guretzat gogoria izan da aurre estrainaldi hau zuekin egitea. Eta eskerrik asko, Izaskun eta esti ere. Mila esker. Listo. Vale. Ondo, ez?
Mi esker. Zuei,